Nik uste berriaren proiektu da dela, proiektu Euskal Herriko proiektu da bat, Euskal Herriaren eta Euskaldun guztion proiektu bat, ez da. Nik uste helburu batzuk baditzula, ez, helburu komunikatiboa jakina, baina nik uste berria dela Euskaldun guztiok ikurtzat erabiltzen dugun irudi bat, ez da. Eta hortan, oain berriak eta lehenago eunkariak eta euskerak bihar izan gaituen ean, bat beti euki gaitu, eta nolabait, iruditzen zait, Euskaldun gehan neurrian, obligazio bat ere badegula erantzute besta. Eta garantzitsua da, korkizuna bisa germatzea, ikusi gara jonetan, unik ez eurzi hau fiziko dut, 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 eta internetekin da erratiatu du. Interneten dut, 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 Nik uste dut, bueno, orokorrin begitxu bideala bizkat, berria dela bat, eta Euskal Herrian mailan dagoen euskarazko zer eukari potentien egon zen daigun, eta gero berrian talde hortan baina zabalduko dugu Euskal Herrian zentziaren balekutan, eta gure eskualde bat, bueno, ez dien egongo da, baina nik gure eskualdeko ez dut dut, eta hitza bertuko eukari zide, eta hori da, uste dut, lehen bat komentatu da modun batzu, euskaraz eguneroko albiztik irakurteko papelien mintzen egunera bakarra, ba, nik uste dut hor dagoela, importanti nabintzen, eta alderri politikoen kolori alde bat ere txitxen ikustu, ba, euskaldu modu den horrei babesa gukiak, eta ba, lan egin egin lagundu. Ez dik gara idearra, baina, bueno, bueno berani, horra horra alde. Euskaria eta euskaldu izate hori, euren nortasunen barruan dagoen momentutik, azkanean guztanko ezinbestekoa da komunikabide euskaldun bat egitxia. Baina azkabalekoa gara eta erreserriko proiektuak bebai garatzen. Horikoz da ezinbestian ikusten dugu bai udaletxe modura eta baitxe behin maia pertsonalian asistadia emon biharrekoa dala. Bueno, biztan da kampain martxan epinezanin. Lekitxo bidarra zego eta itxota. Udal modu eta zer esan ikus behar gara gara gara. Zer atxik, ba, eskualde hori zuen eta udarri, eta euskara ikusi bat, eta ezinbesteko txapetzen duelako, ikitxik, ikitxik, euskara ez dena, eta berria hori da, euskara ez dena, ikitxik, euskara ez dena, bakarra, ikitxik, eta horretan lagun, ikitxik, ikitxik, askotan etxen dio lako gauza baina oso ikite gauztalunak olako gora bereta eta bueno, laguntza guzti moten zau berrian berrekatu dintu batei eta pizuna dakarren horren gai aurra etxeko guzti osea porta bago dintu bentza bago ez dira zen. Da hitzan ba, bueno, eskualdin bak hau hitza proiektu eta ikusten do, ba hitza proiektu ondo, ba ondo baino beto, zer horreaz proiektuak nazieratik baina ikusi izan zelan askotan ez talako itxura handirik erritxarran hartin euskera ez irakurteko eta horrek lagun dugun dau. Neurri handi baten, ba hori itxuri hori eskurtzen eta bultzatzen. Gertaten den ara, ba, hon batzutan, ba, euskate, da hori bai, zuze asmatuko dela hori gure hartzeko. Euskaten llegazen, euskuri aldia, zen momentu, euskuri aldia, ba, batzutan horrek usten dugu, ba, guke Mutrikun bertan dakau herri aldizkari bat Kaldakutxi izanekua, jo, hitzare badakau herrian eta jakina berri ere bai. Eta ibitzen zaigu, herriko, eskualdeko eta maila nazionaleko diarri informatikuak asetzeko moduko eskaintza dakaula, ezta. Zalantza gabe, gaur egun, euskal gintzan eta euskarekin zerikusia daukaten proiektu guztiek atze bat behar izaten dute eta krisi garai hontan atze hori ba, sendoagoa beharko da eta horretan egon beharko dugu.
helburuak zalantzarik ez dago euskal hiztunontzako eta euskaraz bizi nahi dugun herritarrontzako geure arteko komunikaziorako ezinbesteko tresna dira. Bakoitza bere esparruan, ezta?